Kanika batek jauzi egin du, azkazaletik lauzara, kristal barnean igar daiteke, mundu latz baten dardara. Aur musu gorri baten eskuek, gidatua errestara. Oarkabean erori dena, zalantzaren estoldara. Amona ez den emakumeak, soinekoa du eskegi, mundu zarraren abailunean, ikusiz beren beregi. Iraganean errukitzeko, ez dituen ez bibegi, nahiago sobran dituen gauak, eguzkitan jartzen segi. Soinekoaren maukatik bera, untzaren itzal freskora, babesten dira auzokideak, aita alaba iloba. Izar azpian kiribilduko, dira hitzak orman gora. Opor gabeko udako gauek, berpiztu dute agora. Zine areto izan nahi zuen, hormak bere irudian, baina ametsak zapuzten dira, maskarape urdurian. Mintza daitezken hormak ez dira, sartzen hiri araudian. Argi urdinak baino ez ditu, islatu bere zurian. Kalea ez da poliziarena, pintada bat da agertu. Atzpuntak zikin ditu gazteak, ta adrenalinan gertu. Plaza bat izan litekeena, ark duenean ulertu. Intentsitate baxuko uda, eskuetan zaio lertu. Iraia usain daiteke harin, mats ubelduen brisan. Hiru hilabete zer dira baina, plaza zar baten bizitzan. Uda joan da despistearen, ta beldurraren gerizan. Urbildu ala iesi doan, sugandila bat bailitzan.